harremanak izatera behartu. Bideoan grabatu eta telefonoa lapurtu izanagatik, Espainiar justizia frankistatik eratortzen den Nafarroako auzitegiko epaimaikideek ez dute frogatzutzat jo auzipetuek indarkeria fisikorik eta mehatxurik erabili izan dituztenik. Aste honetan berriz ere, Iruñakoa sexu abusua omen da, ez erasoa. Baina erakutsi du euskal jendarteak, sententzia injustu hauen aurrean ez dela isilik geratuko, ez dela etxean geratuko, eta hau ez dela horrela geratuko. Mugimendu feministak erakutsi du, ez gaudela orden patriarkala onartzeko prest, eta dena aldatu nahi dugula. Eta guk ere, EH Bildutik, sujetu politiko feminista bezala ere, ozen diogu. Euskal Errepublika behar dugula dena aldatzeko, denak erdigunean kokatzeko, herritar aske eta burujabeon lurralde bat sortzeko. Goitik bera ez. Betik gora egingo dugulako aldaketa. Zapatistek dioten moduan, betik eta ezkerrean, bihotza dagoen tokian. Hortik egingo dugula guk lan hau, hortik nahi dugulako guk herri hau eraldatu. Bazterretan eduki nahi izan gaituzten sujetu anitzak, elkar hartuta, erdigunean dagoen indarkeriaren eta boterearen monopolia zartatzeko ekintza guztiak, erdigune berriak, sujetu berriak, aliantza eta politika egiteko modu berriak eskaini nahi ditugu. Eta indar guzti horiek batuta, zuek guztiak batuta, Euskal Errepublika feminista bat eraikiko dugu. Orain artekoa alde batera utzi, kapitalismo heteropatriarkalaren gobernuak alboratu eta pertsonak bere aniztasunean, bere edertasunean, erdigunean izango dituen herri aske eta justu bat eraikitzeko. Gure arbasoaren borrokari esker, lortutako eskubide sozial eta politikoak ezabatu nahi dituzte, eta ezabatu nahi izango dituzte oraindik ere, dekretu eta lege arrotzen bidez. Hemen ere hartutako erabaki ezberdinak oztopatzen saiatu dira behin eta berriro haien tribunal inposatzaile frankista horietan. Eta horrek adierazten du ezinezkoa dela haien buruen erreforma, deusestatu behar ditugu, eta gure bide eta modu propioekin eraiki. Independentzia ekonomiko, sozial eta politikoa behar dugu. Eta hori Euskal Errepublika feminista izango da. Horregatik, elkar hartuta, elkar babestuz, elkarrekin Euskal Errepublika eraikitzen ari gara. Bakoitza bere txokotik, bakoitza bere erritmoan, baina norabide berean. Ikuspegi internazionalistarekin, feministarekin, eraldatzailearekin urratsak emateko prest gaude. Hemen gaude eta ozen diogu ez gaituzue geldituko. Gure republika ere feminista izango delako edo ez delako izango. Gora Euskal Errepublika feminista!